Arratsaldeon ikusentzuleok eta ongi etorri Xilaba bertso txapelketari buruzko saio berezi honetara. Gaurko saioa toki esanguratsu batetik agurtzen dugu, Doni Bane Lohitzuneko jaialaietik. Hain zuzen larunbatean hemen jokatuko baita txapelketako finala. Eta saioa hasteko Xilabak bizi izan duen bilakaera arituko gara finalean egongo diren bertsolariekin. Hemen gaudela erakusteko. Xilaba, Ipar Euskal Herriko bertsularien txapelketa 2008an sortu zen, eta geroztik oldar berria eman dio bertsularitzari Euskarari ere bai. Ezkertia jago, izan zaitez aizu. Ni 2000koan ez, beraz, 8 urte nitan 2008an, eta justuki 8 urterekin ditugu lehen interbentzioak saskan, bertso interbentzioak, eta erakaslak aipatu zigun Xilaba, eta nik enuen sekulan entzun deus bertsoaz eta etxean, eta ni bili nintzen amari tiraka joiteko Xilaba ikusterat, eta joan nintzen finalerat, uste dut Doni Bane Lohitzun zela, ez baniz trompatzen. Ezantzi sentitzen naizela zorretan. Bertsozaleetaz mintzatzeko parada oso ona dugu Xilaba hontan, nik uste 2008an oroitzen naiz egin ginuen gure txapelketa eta jendea bazen, baina ez da dudarik gerozta jende gehiago hurbiltzen dela. Ez nuke txapelketa bakarrik aipatuko, esanen nuke 2008tik unatere gerozta saio gehiago antolatzen direla inguruetan, eta gerozta bertsozale fidelagoak direla eguneroko nolazbait ere plazetan, eta denok garaile ateratzen garen seinale bat, eta hori da berririk onena. Bihotzak diona errandu. Xilabak gaitzeko momentu ederrak eskaini ditu urteetan, bide bat taldean beti, lehen iparraldekoak Nafarroan lehiatzen ziren, hori 2008an aldatu zen Ipar Euskal Herriko lehen txapelketa ospatu zelarik. Jaialai jendez gainezka. Errespetu guziarekin garai hartan kantatzen zutenekiko uste dut maila goraka ari dela etengabe. Besteak beste izugarria delako bertso eskoletan egin den lana ez. Egin beharko diozu. Gaur hemen kantatu dugunak denak gira bertso eskoletatik ateratako bertsolariak, batzuk azken labealdikoak ere ejan nezake, finalean sartu den irantzu kasu. Urten hainitz emozionatu naiz Xilabantzeak denbora guztian, egia da nik bizi azken Xilaba bizi izan nuen hola kontzienteki janen dugu, eta saio guztietan lanean eta egoiten nintzen, eta pixka urrun ikusten nuen holtza untan kantuan aurten, eta beste esperientzia bat da. Gina da orena. Egia da, sita buka saioak bete direla, senditzen dela entzulea goxe zela. Zuen babesez segi nahi nuke kantari. Oso pozgarria da, dagoen maila eta dagoen bertsozaletasuna ere. Aurtengo Xilaba bereziki jendetsua iruditu zait, saio guztiak final laurdenetatik hasita bete-beteak egon dira, sekulako giroa, bertsozalea aurrera antzuten, humorezko bertsoak kantatzen genituenean irri egiten, eta hori da niri pozgarriena iruditzen zaidana. Gainera hitz egin dit sozialistantzean. Eta orain dendenak larunbateko finalari begira. Maialen Iribarren itsasoarrak aurtengo finala irabaziko duenari txapela jantziko dio. Gaurko saioan bertsolaritzarekin zein harreman izan duen kontatuko digu. Baionako Oiana ikastolan irakasle izan da pasa ditu bere urte gehienak Maialen Iribarren itsasoarrak. 80 hamarkadatik harreman estua du bertsolaritzarekin. Garaian irakasle gazte baten proposamenari erantzun da bertso eskola bat sortu zuten bere ikastolan. Bertsolaritzarekiko ikaslek jada zuten interesari erantzun bat eskainiz. Uste dut bertso eskoletan ibili diren haurrek aurrak ez ditugu sekula zinez bortxatu, beren baitarik joiten ziren bai gehienak, eta plazer bat ere nunbait hartzen zuten. Gero bertsozale aldetik hor aldiz bertsua gutietxia zen hemen, bertsozaleak gehienak adin
adina handiko jendeak ziren, edo adina handikoak edo beteren helduak. Hori ere uste dut haurrentzat eta gaztentzat biziki garrantzitsua dela. Ikus dezaten orai jende anitz interesatzen dela, adin guzietakoa, eta zinez horrek uste dut bertsolariak motibatzen dituela eta bertsozaleak ere erakartzen. Gaur egun ordea 35 bertso eskola daude Ipar Euskal Herriko lurraldean banatuak. Etxemaiten dut azkenean laster. Denbora guti bahne, emaitzak badirela parekotasun aldetik, neskamutiko aurtengo xapelgoa ikusten badugu, emazten presentzia haundia eta biziki ederra eta ona baita, eta bertsozale gehiago bada, gazte gehiago, eta orduan uste dut hor izan direla urrats haundiak eginak. Bertsularitza eta oro har euskararen alde eginiko lanari omenez, Bertsularien Lagunak elkarteak larunbat honetan Donibane Loitzunen iraganen den Silabako finaleko irabazleari txapela ematea egokitu dio Maialen Iribarreneri. Ore bat gaur egun hiriburun bizi den irakasle ohiarentzat. Argitu nintzen, ezpain nintzen bat ere horren beha, eta hainbeste argitu nun, ez dudan hainbeste duda ere ezagita gero pixka bat ajapatuan nintzen. Memento biziki onkigarria eta gora garria da, bai. Etorkizunari begira bertsolaritzari zer opa dion galdegitean. Aintzina joan dadin, heda dadin, gero eta gazte jende heldu gehiago izan dadin, bertsolari, bertsozale eta bertsoaren munduan murgiltzen. Ara, jo aintzina. Finaleko seikoteak berritasuna dakar generoari dagokionez, besteak beste Miren Artetxe, Maiane Txoperena eta Maialen Arzaiuz usatuak dira finalean, baina Aitor Zerbie, Elisabet Etxandi eta Irantzu Idoaterentzat lehen aldia izango da, puntua egingo dugu haiekin. Miren Artetxe, Maialen Arzaiuz, Maiane Txoperena, Aitor Zerbier, Elisabet Etxandi eta Irantzu Idoate. Bost emakumezko eta gizonezko bat, seikote honek argazki berri badakar, genero kopuruari dagokionez baita belaunaldi artekotasunean ere. Lehen hiruak usatuak jada Silabako finalean eta azken hiruak ordea lehendabizikoz kantatuko dute finalean. Ikusitugu gure miresten ginitan bertsolariak holtza horretan, eta bapatean ni izaitaliko horretan izan zen miskat ean olak kudeatzen dutan, eta alere pozik, baina ardura horrekin edo final on bat eskaintzaren ardura horrekin, eta bai, alere ejan bezala amets bat da, beraz nahi nuke ilusioz eta gogoz bizi, eta ea zer emaiten. Segituko dugu bertso eskolan elkartzen eta bertsolari okusutan aipatzen dugun gorputzaldi egoki horren bila ibiliko gira, finalera motivaturik, autokonfiantzarekin iristeko eta ez dago bestelako misteriorik, ahalik eta bizitza normalena egin, gertukoekin egon eta finale derra eginen dugu modu horretan. Badakit egiten normalki egin behar duguna, baina bertso eskola batzuk egiteko asmoa bai eta hori berezik burua lasai eramateko alegina, pausaturik, eta hori lantzea behar bezala saioan zehar ere emozionalki eta mentalki behar bezala eramateko atxalde garrantzitsu hori. Gazteena da Irantzu, veteranoena Miren. Pentsatzen dut jendeak bere kinielak egiten dituela eta txapelketa kopuruatik eta iaz aurreko txapelketan buruz-burukoan parte harturik, benere izena horietan dela. Alde batetik presioa da, beren bestetik poza ere bai. Nahiago dut ala izatea ez izatea baino, beraz hartzen dut badena. Lehia ikuspegi batetik edo puntuazio ikuspegitik 3 saioak irabaztea ikaragarria da, segurako pozan eretzat, ez dut inoiz horrelako zerbait lortu eta gainera puntuazio onenarekin edo nora finalera. Naiz eta horrek gero ez duen berez deuserra naiz, finala 0-tik hasten da, baina bueno, noa psikologikoki alako abantaila batekin edo olako segurtasun bat ematen dit egin dudan bideak. Onartu behar dizut, txapelketa hasieran sentitzen nuela pixkat presio hori, gero gauzak ez dira nik espero nuen bezala joan txapelketan zehar, beraz presio hori pixkat kendu dut gainetik, eta onartu behar dizut,
izugarrezko zama kendu dudala eta on egin didala. Bai, sentitzen nuen pixu bat gainean, orain hainbeste sentitzen ez dudana. 2008an Xilaba sortu zenetik, Amets Arzailusek eta Sustrai Kolinak jantzi izan dituzte txapelak aurten beraz, txapeldun berria izanen da. Eta urtengo beste berrikuntza bat, 3 ordez, 5 sailkatuko direla Euskal Herriko txapelketara. Hitzordua arratsaldeko 5etan, Donibane Loitzuneko Jaialain. Azken Xilabako txapelketa Amets Arzailusek irabazi zuen, eta ez zuzen, berak eskinitako azken bertsoarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleok, bihar arte. Biriatuko mendira, lore bat eta musu bi, beste bat urte osoko, berso zale maite zuri, muga madarikatu bat erantzi ziguten guri, jendean ibiltzen da ito larrian urduri, zuriak ezpaikara beltz, beltzak ezpaitira zuri, ardezadan makila hau, ta mugak bihurtu zubi. Bidasoak ez dezala, beste malkorik isuri, primaderan 3 lore, baietza zizibururi. Primaderan 3 lore, baietza zizibururi.